Kaixo lagunok, bideo tutorial honetan, testu editore batekin nola lan egin dezakegun ikusuko dugu. Testu editore batek laguntzen digu, testu ezberdinak idazteko, irudiak txertatzeko, letrak aldatzeko, alegia, testu txiki bat edo luzeago bat, guk nahi dugun bezala, editatzeko, aldatzeko aukera ematen digu. Ikusten duzuenez, ni Moodlek ematen digun testu editorearen barruan nago, eta hau aztertuko dugu. Testu editoreak normalean nahiko berdintsuak izaten dira, eta hau ere oso simplea da. Pixka bat, hasiera batean galdu egin zaitezkete, baina lasai egon zaitezte, ze esan bezala oso erresa da, eta botoi gehienak ezagunak egingo zaizkizue. Lehenik eta behin jakintzazue, idazteko toki hau, tamaina aldatu egin daiteke da. Begira, hona etortzen bali manaiz eta hau handitzen badut, testuaren ikuspegia aldatu egiten da eta nahi izan ezkero, txikitu ere egin dezaket. Baina noski, ez da bat ere erosoa, testu editore hau, txikian, edo txikiarekin hobeto esan da lan egitea. Beno, lehenik eta behin hemen ikustituzue aukera ezberdina daudela testuren inguruan, ezta? Nik urnitaren inguruko testu bat hartu dut, eta hau editatu egingo dut. Oso garrantzitsua da botoi hau, eta honi klik egin ezkero, aukera gehiago hartuko zaizkiet. Begira, ikusten duzue, handitu eta txikitu egiten ditut aukerak. Hemen lasai egon zaitezte, aukera pilo badago eta erresenak ikusiko ditugu. Ados? Lehenengoa. Goazen adibidez hau hartzera. Urni eta izenburu bezala. Nik egin dezaket honekin. Beltz kolorearekin azpimarratu edo kendu. Begira, oain kenduta dago, jartzen dut eta beltz kolorearekin agertzen da. Kendu egingo dut. Bestetik, zer egin dezaket? Urni eta aukeratzen dut eta letra tamaina aldatzen diot. Kontu handi izan behar duzu honekin. Ados? Begira, erraldoia egiten dut. Gehiago, adibidez, kolorea aldatu, ona etorrita, berdez jartzen dut. Edota, larroxeaz, aukera asko dago. Era berdinean, kolorea aldatzeaz gain, azpimarratu egin dezake, eta adibidez, horrela. Eta, atzeko fondoan, horrelako fondo bat aterate zait. Turkesa koloreko alegia. Imagina bezagun, hau aldatu egin nahi du, ez dakit nola voltatu atzeraka. Beti daukagu aukera hau. Desegin, edo bestela Ctrl Z-ari eman. Hemen ikusten duzuenez, desegin ematen badiot, aurretik aukeratu dudan aukera, ezabatu egiten dela. Era berean, Ctrl Z-ari ematen badiogu, Ctrl eta Z, berdina egiten digu. Eta atzeraka voltatzen da. Era berean, aurreraka jun bat nahi bali badugu, berregin, gezi honien baten diogu. Desegin eta berregin. Nik horrela utziko dut. Urnieta. Bai? Ea az gaitezen, agian zuentzako ez ezagunenak izan daitezken aspektuekin. Lehenengoa, irudia. Lan ezberdinetarako irudi bat txertatu beharko duzue. Ados, irudi bat. Eta lehendabiziko gauza, irudia txertatu alitzateko, lehenengo gauza, irudi hori gure ordenagailuan egon behar da. Gure ordenagailuan. Nik kasu honetan, mai gainean izango dut, baina lehenengo, irudi bat nola deskargatzen den ikusiko dugu. Kasu honetan ni Googleen sartuko naiz, hementxe, eta hemen urnieta idatziko dut. Urnietan, nik irudia nahi ditut, beraz, naiz eta hemen gazteleraz egon, nik imagen esi ematen diot, irudiei. Eta hemen agertuko zaizkigu irudi pilo bat. Kontuz, zergatik kontuz. Irudi bat deskargatzerakoan ez dugu hemendik egin behar. Zergatik, nik hemendik deskargatzen bali badut irudi hau.
berriz voltatuko naiz, barkatu. Hemendik deskargatzen badut, irudi hau. Begira ze pasako den. Aukertzen dut, eskubiko botoiari ematen diot, guardar imagen komori ematen diot, gorde irudia honela, noski, nire mai gainean jarriko dut, eta urnieta bat bezala jarriko dut. Gorde, eta badaukat irudi hau nire mai gainean. Baina gauza bat ikustea nahi dut. Begiratu, ni mai gainera joaten naiz eta irudi hori ematen badiot oso txikia agertzen da. Oso txikia. Bai? Zergatik? Tamaina honetan hartu gulako. Baina klik egin ezkero ikusten dut handitu egiten dela eta hemendik hartzen badut, hemendikan gordetzen badut, bigarren botoiari ematen diogu, eskubikoari alegia, guardar imagen como, eta urnieta bi jarriko diot. Urnieta bi mai gainean eta gorderi ematen diot. Orain, bi irudiak konparatuko ditugu. Lehenengoa, deskargatu duguna, irudi txikia, eta gero lan egiteko desaproposa, segurunik, eta bigarrena handiagoa dena. Ados, hori kontuan hartu behar duzue. Nik irudi hauek deskargatu ditut beraz, eta nik urnieta bi erabiliko dut. Esan bezala, deskargatu dugun irudi hori, Moodlera igoko dugu. Ados, hemen, polita, ateteko irudi hori. Horretarako hemen badagu botoi txiki bat, irudiarena, mendi bat eta eguzkia ematen duna, eta ikusten duzuenez, txertatu, editatu irudia. Txertaturi ematen badiogu, hemen kuadro bat agertuko zaigu. Kuadro hau nahi dugun bezala mugitu dezake alde batera edo bestera. Eta onditu eta txikitu. Bai? Beno, aukera ezberdinak daude guk, lehenengo gauza irudi hori igo egingo dugu. Horretarako, bilatu edo igo irudi bat. Nun bilatuko dugun? Gure mai gainean, noski, bertan, deskargatu dugulako. Hemen aukera ezberdinak hartuko zaizkizue. Normalean, lehenengo aukera hau izaten da. Fitxategi bat aukeratzea, selekzionar artxibo. Hemen jartzen duenez, ez dugu batere aukeratu. Kontuz, agian hauetako bat agertu daiteke zuek dudarik izan ezkero beti, igo fitxategia. Honi, igo fitxategia. Goazen beraz, deskargatu dugun irudi hori hartzera. Mai gainean dugu, kontuz, nun topatzen duzuen, markatu, nik mai gainean dut esan bezala, eta urnieta bi zen. Irikitzen dut, eta hemen agertzen zait. Oraindik ez dut igo. Igo egin behar dut. Igo fitxategi hau. Denbora pixka bat eskatuko du. Nik aurretik irudi bat igo dut, bale? Beraz, berri datzeri emango diot. Oso ondo. Irudia hemen dut. Eta txertatu egingo dut. Ados? Txertatu egingo dut. Txertatzen dut. Hemen hau agertzen zaiz, baina okeiri ematen diot. Eta hemen ikusten duzuenez, irudia txertatu egin da. Bai? Txertatu egin da. Imagina ezazue irudi honen tamaina aldatu egin nahi dudala. Nire ustez handiegia delako. Nola aldatu dezaketen? Irudiaren gainean klik egiten dut. Irudiaren ikono honetara, irudi honetara etortzen naiz. Eta ikusten duzuenez hemen itxura izeneko aukera bat agertzen zaigu. Itxurari ematen diogu. Eta hemen dimentsuak agertzen zaizkigu. Dimentsioak. Guk nahi dugun dimentsioan jarri dezakegu. Oso garrantzitsua da, hau kenduta izatea. Guk pertsonalizatu ahal izateko. Hau da, nahi duguneran irudi hori handitu edo txikitzeko. Kendu ingo dut, hau beraz. Eta nire kasuan 350, bider 300 jarriko dut. Hemen badago beste aukera interesgarri bat, ertza. Ertzari
bat zenbakia jartzen badiogu, nolabait marko bat jarriko dio inguruan. Marko hori lodiagoa edo estuagoa izango da jartzen dugun zenbakiaren arabera. Bai? 6 adibidez, begira zen marko puskoa jartzen dion. 10, erraldoia nik bat jarriko diot, eta pixka bat atondo egiten du. Eta eguneratu hori emango diot. Eguneratzen dut, ok. Eta ikusten duzuenez, irudia txikitu egin da. Ados, oso ondo. Testu editorearekin jarraituz, orain, estekak ikusiko ditugu. Estekak, linkak, loturak, hitz ezberdinak erabili ditzakegu, baina esanahia berdina da. Hau da, nik testuko edozein hitzetan klik egin ezkero, beste web orri batera bidaliko nau. Beste toki batera. Ados? Eta orain ikasiko dugu. Horiek ikusi baino lehenago, hemen badago beste botoi bat interesgarria izan daitekena, hauxe, eta begira klik egin ezkero, dena onditu egiten dit. Eta dena ikusi ezakegu, askoz ere argiago. Eta gainera, bertatik ere, askoz ere erresago editatu dezakegu. Esan bezala nire helburua da, testu honetako edozen hitz edo hitz talde txiki bat aukeratu, bertan klik egin eta bi web orri hauetara bideratzea. Ados? Alde batetik urnietako orria eta bestetik lasarte horiakoa. Bai? Beno. Lehenengo pausua hitz horiek aukeratzea izango da. Hau da, klik egingo dugu hitz horien gainean eta hitz horiek lotura bat izango dute eta beste web orri batera erago gaituzte. Kasu honetan, Urnietako udalerria aukeratuko dut. Urnietako udalerria aukeratzen dudan heinean, begiratu hemen ze gertatzen den. 3 botoi hauek erabili beharko baititugu loturak sortzeko. Begira, Urnietako udalerria aukeratzen dut eta 3 aukera hauek agertzen zaizkigu. Hau, irudi hau, kate bat da, lotura bat, link bat. Beraz, botoi hau erabiliko dugu web orri hauetara bideratzeko. Kasu honetan, Urnietako udalerria. Hemen klik egin eta leioa hau ateratzen zaigu. Lehoia ez, noski, leioa. Kasu honetan, hemen bi aukera hauek izan behartugu kontuan. Oso garrantzitsuak. Alde batetik, estekaren URL-a. Zer dan URL-a? Bueno, URL-a da web orri guztiek duten helbidea. Webikoitza, eta urnieta.es, eta bar. Kasu honetan, dena aukeratu behar dugu. URL guztia. Ados? Nola aukeratu? Eskubitik ezkerrera eginez, edo bestela 3 klik azkar eginez. Bai? Eskubiko botoiari eman, kopiatu, eta URL-a hemen txertatzen dugu. Itxatxi, edo kontrol. Oso garrantzitsua, honako hau, helburua, eta gero ikusiko duzue zergatik. Helburua, nik leio berrian emango diot. Leio berrian. Honek zer esan nahi du? Hitz hauen gainean klik egiten dudanean, web orri berria irikiko zaidala. Gero ikusiko dugu argiago. Beraz, URL-a jarri dut, helbidea, eta leio berrian, beti. Hemengo bigarren aukeran, leio berrian. Normalena da, lehenengo aukeretan, edo lehenengo lanetan, ahaztea. Baina oso garrantzitsua da, leio berrian. Eta txertatu egiten dugu. Bai? Eta hemen ikusten duzuenez, kolorea aldatu egiten da. Oraingoz, ezin dezakezute zer ikusi. Baina gero, dena gordetzen dugunean ikusiko duzuen nola lotura, link edo esteka hori, oso ondo sartu dugun. Ea beraz, web orri hau sartuta, Urnietakoa. Bigarrena, lasarte horia. Bigarren pausa egingo dugu, kasu honetan, begira hemen dago lasaria. Aukeratzen dut,
eta txertatu esteka ematen diot. Txertatu egiten dut, eta kasu honetan lasarte URL-a edo helbidea hartuko dut. Eman egiten dut, itxatxe egiten dut, eta orain gero hobeto ikusteko ez diot emango leiho berriari. Bai? Leiho edo marko honetan emango diot. Horrela utziko dut. Txertatu egiten dut, eta ikusten duzuenez, hemen, bi lotura txertatu ditugu. Txikitu egiten dut eta aldaketak gorderi ematen diot. Ozen ikustera, ze pasatzen den. Aldake ostean, konturatuko zaretenez, hemen, testuan, sortu dugun testu honetan, testua gari da, argazkiak, eta gainera, hemen aukeratu ditugun bi lotura horiek. Ados? Beraz, nik klik egiten badut Urnetako udalerriaren barruan, begira ze pasatzen den. Klik egiten dut. Beste leiho batean irik egiten dit. Bai? Urnetako web horria. Hau mantendu egiten dit, horri hau, mantendu egiten dit. Baina begira ze pasatzen den lasarte horian irikitzen badut. Konturatu zaretenez, eba geneukan web horri horretan iriki dit. Beraz, navegazioa galdu egiten dut, eta berriz ere atzera joan behar naiz. Horregatik da hain garrantzitsua leiho berri batean irikitzea. Navegazioa ez galtzeko. Eba, Moodle ez galt. Horregatik, hau, editatu egin dezakegu, aldatu egin dezakegu. Horretarako, editaturi joaten, botoi honi ematen diot, editatu, berriz agertuko zait, testu editorearen aukera, handitu egiten dut, edo ez baduzuen nahi ez, eta lasarte horiari ematen diot, aukera hau, aukeratzen dut eta berriz ere hau agertzen zait. Hemen dauzkagu aukera hauek, berriz honi emango diot, editatzeari, honi ematen balin badiot, esteka kendu egingo dit, bale? Ez dut kentzea nahi, editatu egin nahi dut. Orduan, honi ematen diot, URL-a berri sartu behar dut, lasartekoa, leno ere sartuta nuenez, berri sartzen dut, eta errepikatzen dugu lenokoa. Leiho berrian, oso garrantzitsua, eskamutilak. Txertaturi ematen diogu, eta, orentxe, gorderi ematen diogu. Aldaketa gorde, eta ikusiko dugu nola leiho berri batean irikiko dugu. Hortxe dugu, lasarte horiako web horria. Beste bat, testu editorearen barruan. Ondo segi, neska mutilak.